Azken aldian moda bihurtu da 2 pauso emateko ere kotxea hartzea, eta nik horixe bere egin dut, urrengo hitzordua herrian bertan izan da, Orioko Dike auzoan. Kaxilda Karaterekin egon behar dugu garai bateko eta gaur eguneko kontuez hitz egiteko. Kostaldeko emakumeek gogor fama daukatela eta berritsu fama adi urrengo minutuetan, benetan adi. Kaxilda nagoaz, Kaxilda Garate. Atzaldeon, Kaxilda? Ba, atzaldeon. Zer muzgea? Ondo, bakabiltza biltzat eta... Egualdi harrakin gaur. Bai, eharra egualdit ja. Eta aprobetxatu horite deuta. Inberba egualdit jari de. Egualdi erazke ondak joitxen egon, ez? Ale atera eta hartuta... Aizi hartuta lan egin da. Pasian askotan atatzen. Pasian, ba, asko. Ba, hemen asko biltzen ere. Eta bere erropa zabaltzen ibilitor sasi gainen jarri eta arbolin zintzilik erropa jarri eta. Oandik gane? Bai, jartzeitu. Antigua lehena, Ni gure aizpak askotan. Baina nola leke arbolin erropa jarri eta. Gio alako baten telebizioan ikusi. Ikuste honden erropa zintzilik arbolin. Toma. Xilda, zu hemen txejatiotako, zia gaina? Ba, hori jokot diken. Hor diken jaiota. Hoxe nik jata... Ta makina lan indako emakumia, ezta? Bai. Anguletan asko biltzako altzea? Ni bai, Mariako iten ditun. Bai, Itxasua jote zian gara ja, eta mutilik zuen garaitan, urna aita eta bileko biltze ginen. Aita eta bileko angula, zenbat urtekin? Ba, 28 urtekin. Angula pila izango zan hemen? Bai, zen hautza? Bai, angula bai. Eta leharra galanta hemen, oan lokatza bai, eta oan ondo duen sartu. Baina lehen osan, gainen ibili, eta biztan ala bota zen garaitan, zia jote zan leharra, firmia. Eta zeu saltza ginen, alen gainea. Kaxilda, saria gozten noiz hasi zinen zu? Ni 21 urteo. Saria gozten? Claro, erremitak apartatu zian, emakume falta zuen, eta hemen ibiltzen izan, eta Jose Marik esan gure mutilai. Arreba izango aliuk emakume falta jauta. Eta ofizi jo baltzek izun? Ez, ikasi nun. Ikasi altzen duen? Ikasi nun. Eta beha baino trampa aiek ere batak joni bestean, hostiek ele daba. Bai, Bai, beste aldetik, ikemendik, baina niri eto, amarratuta zion, deigel askatuta. Bai, Sendo zeak. Bai. Hor tarrata galantak konponduko zen Bai, galantak. Eta makina ordu triste ere pasa? Triste ez alegre, inen posake. Bai, Ez da loaleikek, ez gozeik eta loaleik. Bekauela letxe, hau ini behiau, ta ini behiau. Lanen etzen denen, zertan ematen zen denbora zu? Playa eta bai, oigari hemeno. Urte guzti lana ordia, batza gauzaketan Ez playa, ez biagai, ez da ezer. Nada, urte guzti lana gendekan kordiaz. Erremolaiz bizter txerriak eta goit eskola guteko ere zakinda. Ze urte zuzu, lana urte guztin bazarria. Haidazte. Haida, bai, aio. Aitu, jaitazte bazarrien gobarak eguarditarte baldin mazangu. Hemen, jaitazte lana. Aitu, bizimu harki kanbiatu horrezko ztik. Bai, oxe, baina que feliz era. Qué felices seremos los dos, sin aceite ni azúcar ni arroz, comoremos la sangre en la heladera, viviendo en mi casita de papel. ¡Japa! Toma! Aizu, parranda asko indako altzea zo? Ez, parranda esan orduan, oye, no era entonces parranda, no era, pero cuando la boda y cuando eran fiestas, Kaxilda, pasa a bailar conmigo! Bai, Aitu kontua, Kaxilda, zuek lana galanki, parranda gutxi, oanko emakume egititu parranda garlantak. Oiek ez arrez. Parranda gorestile balio. Ez, pilarra ikustia, ba? Be ikusi, be galen, elbi bezala, pli. Estropik segitzen dezu? Telebizioan ikuste pat, hemen, behiar hemen, pasean derrek hemen hauten hau. Ia motellak, eldu azaburui, eldu! Ia motellak, eldu azaburuk, txepelekoni! Bai, Arreunari nien, jula, pli, ez! Gau, ondo sartu berdik eta azaburuk atera! Ondo sartu eta bat iztak esaten zuna, Bai, ura hartu berdiko la pila eta zi! Eta pialdu ura, Bota eta altxa askar, arreuna, eta sartu berriz eta heldu berriz. Indarra berrordia. Aitu, nik ez dakit hemen goztak hontan seguru gauden da, martxa izango duen. Bai, hau esto, baina hobe estamos agarrauz. Aspaldi ez zitzaidan alakorik gertatu. Lanera etorri, elkarrizketak egitera, eta galderak egin beharrik ez, emakume indartsu honen jario etengabea dela medio. Orain, sekula ez nituen solasaldi batean, hainbeste kolpe eta bularrondoko jaso. Kaxilda, berriketan ez tekatuzu fallo ondetik, miganean. Gu kontu ezaten hasi esko egongo guineke, pixkate. Bai, eta nekatu ez gaina, ia moteleak. Asko etxital dezo? Bai, tokatu zaitenen bai. Hori jore arki kanbiatu edo, Ziaro, benen ez beti edo hori jo inbirila eta zarrekilak egin da, bate bestia honen eman ezin edo hemen. Eman ezina? Eman ezin edo. Baina hori jo bakarrik ez da, Ez, normala jarria, mundu guztia.
Nik uste mundu hola garria hola. Hola jarria doa. Esto no tiene arreglo. Se ha envenenado de tal manera que esto arreglo no tiene. Ze mundu bat egizia, ez da? Mundua, erabat, bai. Leno, jendia diferente altzan. Beste humanidade bat opal. Beste, inbidia betiko da. Baina otra inbidia más sana, de un poco. Baina oan beti gamia motela, pauso guzti no, oteitu handiko tela. Lehen hori esan diazu, zuen itxen, ez dala peine ze falta, jana. Lana eta jana. Eta hona gaina. Bai, uritxe gobernua alizantzan. Zalda erra eta... Zalda errak eta ez niko ez nea pasiak, da gorri eta beste urbinak zian, pasi zabazalak. Eta niko ez nire beti barrunen eharrakin, un ozale da randa bada eategeri, eta zartuar baioa tamen. Ondik ez plazakuten izare, ke brillo tiene esta chavala, bedine. Hostia, ondik Jose Lucas egin, pero ke brillo tiene esta mujer. Ez ataltizun, gozaitako talua. Talut ez nia. Bai, Batalei bai dur urraiare bai, arrautzare bai, jamaik alde nahi durun, na? Kasilda, fede handiko emakumia zehazu, ez da? Ni bai, ondila gaina. Fedia tosasuna eskatu zu bai, beti. nire bizi guzti, desde el uso de, ezken, zentzuna del zerkan beti eskalduet aurrena, fedia eta osasuna. Eta lan fedia eta osasuna, lan egiteko. Lan egin da biziko ninzelata. Fediare asko galdua doba, Bai, y por eso son pobres. Bixera pobres. Osa, zu fedia ez da gana pobri ala. Bai, haiek sin vida están, no tienen vida. Fedia duna alegría. Kantatu hori talde zu? Ni bai, Bai, kasi kanto. bai. Kantatu, ja botellak. Elizako kantaketa denak. Bai, Elizako kantaketa betik askotako. Damudet jaunak eta denak. Daneti. Bai hoxe, kantatu, aurruk bila, ja botella, jotake. Egurra. Jotake gurren, Dios. Hori joan gaina fama bau, ondo kantatzea lazean. Bai. Earki bakasilda, aitu. Ando con ellos. Aitu Los nahi. tengo al lado. Guk kontua esango genuke euskila sartu, Tare. eta bitarratera eta kontua esango genuke. Bai, teixildu ez. Da juteko garriare badeo. Bai, eta lasai, juninko gea. Earki, aitu. Maskazu, despeditzeko, eskerrik asko, kontu bezateatik. Bai, no. Hola segi. Bai, Aitu. uske bai, laro eta irungutu martxuan. El 25 de marzo, zuen begon jaidek felizetazen, jo beti, bilegun bateko, gea, oita bosteko. Oita bosteko? Bai. Zenbat inbituzu? Iru. Larogeita iru. Iru. Kosta dezu, larogeita iru. Larogeita iru. Nondik ateatzen zuelako indarra, nonbaitetik ateatzen zuezu? Bai, eskatin ber, eta larogeita iru. Gane, Bueno. ditut, bai. Besto emeste Aitu. konplituko dituzu? Aitu. Da nik garaian ilodesta bukatu. Larogeita irurteta. Aitu. Letxeizketan ez dituzten. Aitu. Beti-betiko kantatuko igu eta... Bola launa. Beti-betiko zoriuna. Hemen txegatzen naiz. Bai, beti-betiko kantatuko igu eta... Iepa. Beste asko bezala inguratzen duen lur puska natura zatiaren erro-erroan jaio, hasi, ezi eta bizi den emakumea da Kasilda Garate. Egunen batean Orioko dike auzora etortzen bazarete eta kontuak entzun nahi behar dituzue, berarengana joan etzarete eta damutuko. Haze burua, haze mingaina, haze indarra, haze kemena, haze emakumean. 82 urte eta haze sasoian. Neronek ere, errezeta askatu behar diot.